Ninia gaznatik eta gazna ninitik. Betidanik gaznaren lortzea desafio izan da. Aberastasun mistik horren ekoizpena lander guztien menpe egon da. Lehen baiki, oraindik eiki. Kasu eskasez, eman dezagun gazna itzul eta mindu daiteke. Halaber, hautzez edo arrez emoka. Naiz eta gazna jale aristokratikoentzat arrekilako gazna, zintzurrean bera gargailaka, abere molkoak lerratzen zaizkiola, mustetan mustena den. Ez dezagunatz, gaznaren antzeko niniak izan baldin bagara noizbait, laster batean gure haragia eta haragiaren arteko utzuneak betetzen dituen arimahar gotorrez iraitziko zaigula. Kaosetik kaoserako bidea. Lurpeko izaki anemiko zurpaien lerroen balantzaren kulunkak zedarrituko digun bitartean. Artzainek bi film errodatu eta etxolaren ondoko mugarri zibernetikoa eguneratu artean, kaiolarretan, bortuko oletan eta borda erdi erorietan gaznak, aurren antza gerizatzen zituzten, bere izerdi eta izuri ezberdin gorpuztuak bailiran. Gazna ninia kultura autentikoa zen, esportatzea merezi zuen bakarra, arro izateko arrazoi on bat bederen ematen zigun. Urrunetik gentozen autentizitate bila, Espainetan ez baina aditza hor zegoen, bizi-bizia eta pilpiran, jangarri. Jakinez gainera, artzainek, haizeek errastatu zelai goretako aterpetan gaznak amodioz egiten zituztela. Maitasun horren errautzak zabeleratzen genituen anorexia linguistikoak jotako kideok. Itxuratzea aski zen hitzaren libratzeko.